Hilero egin dugun bezala, gaurkoan baita ere, Dendak bai merkatari elkartearekin berba egiteko aukera izango dugu, Miren Garrastazu teknikaria daukagu gugaz, kaixo, egunon, lehenik eta behin. Egunon. Bueno, dagoeneko ja, gabonak iaia gainean dauzkagu, eta imaginatzen dut, bueno, horri buruz ere arituko garela, pero primero hoy sí que nos gustaría empezar hablando acerca de un premio que has recibido Dendak bai. Cuéntanos, Miren. Sí, acabamos de recibir una mención especial en los Premios Nacionales de Comercio Interior, que es en la categoría de centros comerciales abiertos, que es un poco el de las asociaciones de comercio. Y lo que hicimos fue presentar una candidatura en abril. En agosto conocimos como el resultado que nos habían otorgado esta mención. Y la semana pasada, pues Alex Palacios, que es el presidente de la asociación, y yo como técnica de comercio fuimos a recoger el premio a Madrid. Vale, básicamente, para los que no estamos muy duchos en el asunto, ¿qué es lo que se premia o no se premia? ¿Qué es lo que se presentaba en la candidatura? Sí, es un poco el trabajo global que hace la asociación, el esfuerzo que se hace día a día y sobre todo pues poner en valor la importancia que tienen las asociaciones hoy en día y que encima se ha visto que cada vez es más importante con este tema de la pandemia. Entonces nosotros también podemos demostrarlo de forma que durante los 2 últimos años tenemos 28 establecimientos asociados más en época de pandemia, que igual supondríamos que igual tendría que pasar lo contrario y no, en nuestro caso hemos crecido mucho. Pero supongo que el premio también refrenda esa filosofía, esa idea que tenéis de que, bueno, pues Durango es un lugar donde se puede comprar de todo, que no hace falta ir fuera. Eso es, sí. Da importancia también a eso. Pues nosotros trabajamos por fortalecer el comercio local, poniendo a disposición del comercio pues diferentes servicios y es un poco lo que reconoce este premio. Bueno, nunca está de más de todas formas, además recibir un premio, ¿no? Hacia final de año es como, bueno, darle un bonito lacito al año, quizás. Eso es como un premio pues al trabajo que muchas veces igual no se ve y esto pues visibiliza un poco todo el trabajo que hacemos. Bueno, pues sorionak, oye. Bai, eskerrik asko. Eta, a ver, azkenengoa ez dan, ezta? Hori, jarraituko dugu, claro. Primeran, bueno, alde batetik, esan moduan, bueno, jaso berri dozuten sari hori, errekonozimendu hori, mentzino hori, baina Gabonetan gabiltzan ez baita ere, hori nahita nahi ez galdetu beharrekoa da. Gabonetan aurten elkartearen aldetik, zer antolatuko dozue, ekimenak? Bai, hile honetan ekintza pilo bate antolatu ditugu, hasteko web orrialde bat sortu dugu, Durango oparitu izenarekin, eta web orrialde honen bitartez opari txartelak saltzen dira. Gure ideia da apur bate eskudirutan egiten diren opari horien alternatiba bezala izatea hau, eta gainera askotan ez dugu jakiten zer oparitu, eta opari txartel hauek aukera ona dira opari berezi bat egiteko. Azkenean irudi polit bat eta izango dute, orduen opari polit bezala jaso daiteke. Gainera ematen dago aukera ia 200 dendetan trukatzeko. Orduan oparia jasotzen dauena, gero berak aukeratuko dau non gastatu txartel hori. Primeran, geu nahi dogun kantitateekin edo gutxi gora bera finkatuta dituzue? Finkatuta ditugu, daude 3 zenbateko desberdin. 20 eurokoak, 50 eurokoak eta 100 eurokoak. Orduan aldira erosi banaka edo bakoitzak kombinatu ditzake nahi bezala. Vale, webgunia errepikatuko aldi guzu, mesedez izena? Bai, durangooparitu.eus, bi horekin. durangooparitu.eus. Hori ze. Ezta, vale. Primera, begiradatxo bat botako ondo txago. Bai, funtzionamendua oso erreza da, eta gero guk erosketa horiek prestatzen ditugu gure bulegoan, txartelak kasatxo batean datoz, orduan hori oparia prestatzen dugu eta abisatzen dugu bertatik pasatzeko opariaren bila. Vale, primeran, hause lehengo aldia da egiten dozutena, ez? Iaz egin genuen, baina nahiko kaskar zegoen asuntoa orduan ez gendun publizitate larregirik egin. Baina orain honetan asko hobetu dugu sistema. Vale, espero dugu ondo joatea, segurazki iazkoa proba moduan edo ere egiten duten. Bai, proba bat izan zen ikusteko ia nola funtzionatzen duen. Dirudi, emaitza onak edo gutxienez sensazio onak jaso zituztela. Bai, hori, eskertzen dire, olakoak.
Vale, hauxe alde batetik, eta gero, ohikoak izaten dituzuen bestelako ekimenik? Ez beste ekintza berri bat ere badaukagu, egingo dugu aparkalekuko promozio bat, dala, abenduaren 13tik urtarrilaren 9 bitartean egiten diren erosketekin, oparituko dira tren geltokiko lurpeko aparkalekurako tiketak. 5 ordu doainik, egongo dira bertan aparkatzeko, eta hori erosketekin lortuko dira, apuntatutako dendetan. Bale, hauxe dendak baiko bazkideentzat bakarrik, edo zelan doia? Bueno, ez bazkidek ere deitu aldute eta ekimenera apuntatu, bai. Bale, primeran datak? Datak, 13tik eta balioko da betiketoriek urtarrilaren 9 arte. Justo gabonak amaitu eta beherapenen lehenengo egunak ere hartuko ditu. Bale, primeran oso erabilgarria izango da, hauxe, ez? Bai. Azkenian aparkalekuaren kontuarekin beti egoten dira, zor tirabira batzuk, ez? Bai, arazoak egoten dira, eta azkenan da aparkaleku bate Durangon erdialdean dagoena, ez dana guztiz ezagutzen edo ez da erabiltzen, orduan hori ere apur bate bultzatzeko pentsatu dugu kanpaina hau egitea. Bale, bueno, badirez bi gauza desberdin berri dituzuenak. Nik bizkor jun nahi nintzen gutxi gora bera, espero ditzazkegunak ezagutzera, baina ikusten dugunez gauza prestatu dituzue. Bai, aurten bai. Eta gero urtero bezala, gabonetarako egitarau berezi bate prestatu dugu, eta hile amaieran azken astean izango dugu txutxu trena, 3 egunetan izango da aurten, aurrekoan ezin izan genuen, orduan aurten 3 egunetan izango dugu, goize zein arratsaldez, abenduak 28, 29 eta 30. Direla astearte, asteazken eta ostegun. Gero asteazken arratsaldean ere kale jira bat egongo da animalia formako puzgarriekin. Hori nahiko ikusgarria izango da, arratsaldeko 6 aurrera. Eta gero ja eguenean, 30ean, 7 aurrera kaleko musika animazioa, tipo txaranga bat edo lako zer izango dugu. Eta gero, beste nobedade bezala edo, urtero Luis Ibañezek jaiotzen ibilbide bat prestatzen du Durangon. Orduan guk egin duguna da, berari lagundu apur bat difusioa emoten eta irudi hori erakargarriago edo egiten, jendeak ibilbide hori bete dezan. Vale, pendiente dekogu, ondiokan beragaz berba egitea. Bai. Aurten, baina egingo dugu, seguro. Baietza ber zer kontatzen digun. Nahikotxo gauzak, ez? Hain egun gutxirako. Bai, gabonetan beti egoten dira, ekintza larregi igual. Ez dugu jakiten oso ondo zer egin behar dugu, baina gure aldetik dan antolatute. Vale, gabonetarako ekintzak horietzek, nobedade batzurekin, y después pues algunos clásicos que todos los meses solemos comentar, pues como por ejemplo qué es lo que pasa con la campaña de la Durango Txartela. Sí, pues este mes de diciembre con la Durango Txartela estamos sorteando cestas de Navidad, que se sortean pues como siempre, pagando con la Durango Txartela en los establecimientos adheridos, te puede tocar el premio y es una cesta de Navidad que se puede recoger en Saltxan. Este año la colaboración es con Saltxan y nos han preparado unas cestas muy, muy chulas, así que... Vale, la campaña anterior, la que finalizaba en noviembre, ¿de qué había sido? Sí, era los 10 últimos días, un 10% de descuento y fue también, superó todas las previsiones, tuvimos que ampliar el presupuesto. Aprovecho también para decir, porque hubo algún día que estuvo desconectada porque superamos el presupuesto y no se aplicó ese 10%, y como luego decidimos ampliar el presupuesto, pues toda esa gente que se ha quedado sin descuento tiene la opción de ir a la Caja Rural de Navarra y le abonaremos el 10%. ¿De cuánto a cuánto? ¿De ¿Cambió cuánto? el presupuesto? De 3.000 a 4.000 lo hemos subido. Vale, o sea que funciona. Para cubrir, sí, el 10% es siempre un éxito. Vale, Durango Txartela eta gero badaukagu bono bat, gainera esan didazu bihar bertan. Bihar bertan Durango bonua kanpaina hasiko da, aurreko kanpainan moduan funtzionamendu bera izango du, eta hori, esan bezala hori bihar hasten dela, abenduaren 15ean eta bukatuko da justo urtarrilaren 5ean.
bonoak orain arte bezala pertsona bateke 10 euroren truke erosiko du, eta gero 15 euroko balioa izango du dendetan trukatzeko. Pertsona bakoitzak gehienez 4 bono erosial izango ditu, eta erosketa bakoitzan gehienez 2 erabilial izango dira. Bale, hause pizkatxo bat azken aldietan egin dan formula berdinarekin, Bai, hori berdin mantentzen da, eta kontuan izan bai, denda bakoitzak gehienez 200 bono hartu ahal izango dituela. Muga hori izaten dute. Gero, bonoen erosketa aurrekoan bezala web orrialdearen bitartez egingo da, dala... Bai, izena buruz jakitea, saia izaten da. Bonoa.durango.eus web orrialdea, baina 65 urte baino gehiago duten pertsonek aukera izango dute bai atzo zein gaur erosteko puntu ezberdinetan, salmenta puntu ezberdinetan. Bale, hori gere puntu garrantzitsua, erabatera ez dakite. Arrakala digitala, edo pizkatxo bat ekiditeko, ez? Bai, aukera emoteko pertsona horiei ere. Primeran, aprobetxatu nahiko genuke baita urteko azkenengo tartea izango dugunez, pizkatxo bat urteari buruz agian apurtxo bat berba egiteko, zeren urte arraro samarra izan da, baina egiz adibidez, zer dakit, Durango Fashion gaua, iaz esan egin, aurten bai. Eta beste hainbat ekimen ere, segurazki, berreskuratu egin dituzue, urtia zen moduz junda. Bai, guretzat hori nahiko arraroa izan da, baina 2020arekin konparatuta, nahiko normal egin ditugu gauzak, aukera azoka ospatu genuen, neurri batzuk hartu behar izan genituen hori ospatzeko, esan egin beti egiten genuen bezala, baina lortu genuen egitea eta emaitzak onak izan ziren. Esan bezala Durango Fashion gaua ere ospatu genuen, eta hori normaltasun ia oso egin genuen, orduan horrekin ere pozik, eta Durango txartelaren kanpainak ere oso arrakastatsuak ari dira izaten, orduen gure momentu honetan ez ditugu emaitzak eta analizatu edo, baina nahiko pozik haude urtearekin. Banaketa zerbitzua adibidez aurten ere pizkatxo bat indartu egin dozute. Bai, banaketa zerbitzuaren kasuan ere bizikleta berri bat erosi genuen, eta hori ere nahiko ondo ari da funtzionatzen, aberrigarri dugu aurreko urtetik ona banaketak zertxo baite bajatu egin direla, baina konfinamenduaren garaiaretan pilo bat igo ziren, orduan arrazoi bat dago horrek behera egitea edo. Aipatu diguzun moduan oraindik aste batzuk gelditzen dira urtea amaitzeko, eta datu guztiak segurazki aztertu egin beharko dituzue, baina orokorrean esango zenuke urte on bat izan dela? Bai, elkartearen aldetik, bai. Claro, gero merkatarientzat ere, egia da, zer dakit, erapenak eta iritsi dira zenean, entzun dugula aurten, kanpainak pizkatxo bat, eskaz ibili dira zela? Bai, nahiko eskaz berapene garaiak, baina hala eta guztiz ere eurentzate kanpaina potentena hau da Gabonetakoa, orduan behin Gabonak pasatuta egin aldabe esan ia urtea ondo edo txarto joan den. Hemen txutziko dugu momentuz elkarrizketa, datorren hilabetian izango dugu aukera berriro bezugaz hitz egiteko, eskerrik asko Miren Garrastatu den dagoen merkatari elkarteko teknikaria gugaz izatearren, eta horrengo arte, agur. Agur, eskerrik asko.